txorinetarrok, asteazken berri bat hemendik, eta horrek nahi dago esan, betiko errezetak ekartze ditugula, errezeta tradizional batzuk. Eta, bueno, beti gustatu izan jako, gauzak betetzia, ez? Bai, eta Bete gutartean. Hori da. Pikillo piper betiak egingo ditugu? Ez. Gaurkoan, arrautz betiak egingo ditugu, horregatik, bueno, arrautzak ikusten dira badauzela. Eta egingo ditugu itxaskiz beteak, ekarriot, legatzakin eta otarrixekin. Eta gero, bexamela, egingo apurtxo bat berezixa, pikillo piperrekin. Hau ez da izango betiko honek, egaluzia gorringoa eta maionesa ez. Ja, pixka komplikatengo da asuntua. Bueno, komplikatu ez asko, Batzuk esango du, bexamel bat, ez da izan, bueno. Batzuk izango dira, udakuak, eta honek negukuak. Baita. Beraz, nire proposamena hortik joango da. Ni arrautza kontuekin jarraituko dut, eta ingo duana olako kipula eta perrexil tortilla bat. Betxu. Oso erresa. Eta, bueno, gaur ez da urriak 13, arrautzaren nazioarteko eguna, baina, arrautza jateko edozein egun da ona, eta gaur bi errezeta arrautzekin ekarrizkizu txorienera. Oso ondo. Arrautzak erosi, dozenaka, ze errezeta holan joango da. Zartagin baten berakatz txikitua piperminaekin erregozikau eta bertan legatz mamurtua eta otarrainska zatitxuak kozinauko ditugu. Piperminak kendu eta gorde. Beste zartagin baten bexamela egingo, gurina urtuz, gero irinakin gorputza emanez eta azkenik esnia gehitxuz. Gatza, piperbeltza eta intxaur muskatua bota dana hasi. Edalontzi handi batera pasa eta pikillo piperrekin birrinduko. Pikillo bexamela apur bat arrainai bota, jarraian arrotzak zuritxu, erditxik ebaki eta gorringuak be nahasketa horri gehitxu. Zuringuak bete eta labeko repilu baten jarriko ditugu, gainetik piper bexamela bota, gaztakin estali eta 8-10 minutuz 200 gradutara erreko ditugu zerbitzatzeko. Beraz, lehenengo gauza, garrantzitsuena, arrautze goziak. Oso, no? Beraz, nik 8 ekarri ditut, beraz, gero razioan 16 joango dira, honek bakitzue erritxik joaten dira moztuta, orduan, jarriko ditugu uretan, eta ura irekiten hasten den momentutik, kontauko ditugu 10 minutu. Beraz, hementxe, oso modernoa daukau indukzioa, eta hementxe kontauko dauzku bere denboria. Bitxartian, betegarrixa ditzen joango gara. Betegarrirako daukau otarrainxak eta legatza, hau mamurtua joango da. Egisa da, zigorrek esan dago ez, klasiko handi bat badala egaluziakin eta hori egaluze egoziakin kontserbakuakinen leikela. Orduan, erresaldera jota, aukera hau, egin geike bestela, egin gau legatzana. Berez, legatza eta honek eitxeko, bi pipermin, beraz, pikante joango da. Oso ondo. Eta esandakoa. Berakatza eta pipermina. Lehunien, noz hitz egin duen? Patri, hau, nola dau, piperminen eskubil, eskubila ero, nola da, hau, eskala hori da, ona, piperminen pikanteana. Eskobil, ja, bete, etortze zaite komunekoa. Bueno, eskobi, lehen egonaz behiratzen eta pixkat, aipatu zenuen ze, badaude gehien dagoena, milioia eta piku eta hori, piperminak, kaienak, ero txiki hauek, dauzkate, 30.000 eta 50.000 unitate bitartean. Zuek, zeroa kontautan euki, izango zen, gure Gernikako piperra ez duena pikatzen. Hori da zeroa. Eta honek izango zuen, piperminak izango zituen, 30.000 eta 50.000 bitartean. Horre moduan dauka, aji horiak, hemen txorienen erabili izan duguna, tabaskoak ere, 30.000 eta 50.000 bitartean, txorienen ere erabili izan dugula behin baino gehiotan, eta zuek etxean asko izango duzuena. Eta gero dauzkagu, hemen, Ibarrako piperrak daukate 200 eta 1000 artean. Ez 200.000, 200 eta gero 1000 artean. Orduan, ez da, esan dezagun, ez dira inpikante hauek dira, esango luketen moduan batzuk, umentzako. Eta zein tokatzen gatzun arabera, horre, badauz Gernikako piper batzuk, edo Ibarrako piper batzuk asko pikatzen denak, eta beste batzuk, hor daude, padronekoak gero direla, Gernikakoen antzekoak, eta horren bai pikatzen dute, horre 2.500 eta 5.000 bitarte. Baina horre bai batzuk. Batzuk, baina horretik jartzen dute, gehiago eta gutxitik gehiagora, egia da lurraren arabera. Induen, euria inbaduen gehiago lehorra badao, ero. Ordan batzu sortzen dute gehiago ero gutxiago. Eta padronekoa lortu dira oin ez pikatzea, baina ni lehenko goratzen ez padronekoak dena pikatzen zutela. Oin ja badaude,
bueno, ez da egin duten hibridoak Gernikako hartu duten da Padronekoakin nahastu duten olako zerbait. Joan san udan zigor, 2025ko udan, jarri nauen hortuan, bueno, Aibarrako piparrak, Gernikako piparrak, eta ikusi nauen olako pipermin bat gorrixa, ez dakit ze motatakoa zen, esan Carolina Reaper hau, oso pikantia sana, baina basan olako tipikotako bat. Eta zen, jarrikot. Eta bueno, baratzeko tipuak esan zuten, kontuz honekin. Zer landatu da dituzu onduan eta hartzen badituzu asixak gero datorren urtean landatzeko Ibarrako piperrak edo pikantiak urtengo jatzu. Eta beraz ez ditutako. Hor, inguruan eta gertatzen da, segun pipermin pikantea dauzkazu inguruan, besteak kutsatzen dira eta pikante bihurtzen dira. Hor, potentea dana, guk esan dugu, pipermina hauek gaina pikantea direla. Onartu behar dugu, zuk egiten duzu saltza berde batero, ni gustatzen zei punta botatzea, puntatxo hori sartzen baduzu, gaina saltza berde ematen dio pikantea, daukau eta marmila eta berreta marmila. Hemen aipatu izan dugu Alegria Riojanak. Horre dazkate, berroeta marmila eta 1.000 bitartean. Horrek badauka indarra eta egia esan juntzatenak Rioxaldera holan eta altzan dizu zerbait holan tortilla pikantonna. Eta honi Alegria Riojana botatzen diogu. Joda, Alegria. Alegria hartzen duzu gero eran behar duzulako pila bat, horren pikanteak entzeko. Uxe, hartzen duzu Alegria, alegre eta punto. Posik geratzen zara. Hori, gustora. Hori argi dau. Orduan, azkenean, hauek dira, gainera, hemen eskala honetan daudenak, dana dirak kapsiun motako piperminak. Piperra hauek dauketa dena kapsafeina, eta hori da, horrek sortzen diguna guri pikante puntu hori, eta horrek egiten digu mina, eta esan dagoa, eskala horretan gu milaka eta zitze egiten ari gara, baina milioi askotare iristen diren piperrak eta badaude, eta horrek, horiekin kontu zibile behar. Ez da, batzuk erredurak, nik lagun batean, nik olako piper bat egun batean hartu nuen bat, askura initzen holan, eta gorritu izitzaidan azala. Azala gorritu egiten du. Badaude batzuk, broma gutxi, pikantea ona da, neurrian, digestiorako laguntzen du, gaina esaten dute, gozea kentzen duelo pixkat, eta batzuk dieta moduan erabiltzen dute pikantea, baina neurrian pikantea kalterik ez digu egiten. Neurrian, egia da, Mexikon eta olako herrialdietan, Indian eta pikante asko erabiltzen den herrialdietan, hortxe, sabelak barrunak eta... Neurrien ezberdina daukate, Patri. Hori da. Orduan, horre gero, nausixak eta adienean, digestio komplikatuak itxeztola, Oiei, biberoian ja tabasko botatzen diete txikitan, nik uste hori azteko pixkate zapori ahoa egiten juteko. Hola, infusioak egiten dizkite esnea pikantearekin. Eta gero, egia da, zu oitzen bazara pikantea jarten, badauka lagun bat hemen adiran jurado izan genuela txorienen, eta berai pikante asko gustatzen zaio, eta berak, behar du adikzio puntu bat dauka pikantera, eta berak ez eta gehiago, eta oin animatzen da, eta eskatzen ditu, bera landatzen ditu bere piperrak, eta eskatzen ditu hasi gero eta pikante hauak, eta gaina, azken hasi gorri izan da, brutala, eta hauak erre. Erre hori ez da ona, pikante puntu bat, bai. Baina hauak erre izerdi patzetan aztea, eta zaporik ez diozu hartzen da jatena izatena. Bota aldiazu hemen lehatza, bota aldiazu nahi dezuna olako ore bat beste dozena, zapori ez dizula hartuko, eta herrialde batzuetan, zentzua dauka, Afrikan eta holan pila bat pikanteak jaten dute, estaltzeko, ez dakit, arek izan ditzaken somorroak hiltzako pikantea erabiltzen dute, orduan. Guk kasunetan pikantea erabiliko dugu azkenean, zaporia altzatzeko, hori interesatzen gaku, eta egia da, badauzela errezeta batzuk, nik uste dut ezin diela ulertu pikante barik. Ez? Adibidez, ez dakit niretako berakat sopa bat, pikante punta behar. Horrek, behar da pikante. Patatak herri xarrera da, pikante puntu bat bide dago. Niretako, honek muskuioak tomatiakin, niretxean baita. Pikante puntu bat bide dago. Orduan, badauz errezta batzuk, non, ez da digit. Osagai bat, hor da, errezataren zati bat, edo parte da, pikantea, eta bai pikantea eraman dute, eta aina jendeak hori ez edo, pikante puntua, ondo. Iaz izan izen, odoloste txapelketan ormaizein, eta ohitura daukate odolosteri pikantea botatzeko, baina pikantea, ostras, barra. Bazeukaten, batzuk bixi eta ondo, super ondo, ni pila gustatu zitea, baina
nik egia esan, hemen Bizkaian dartzen izan ditudanak oso gutxi daukate, oso gutxi, eta ordan nik ez dut identifikatzen odolostea pikantearekin, baina epaimaikide nekin zeudena, bertako inguruko jendea zena, ostra, pikantea neurrian daukat, eta denak aipatzen zuten pikantea. Eta guk etxean jaten ditugun odolosteak ez daukate pikanteik, orduan, nik genuen identifikatzen horrekin, naiz eta bikain geratzen zaion, eta ni aukeran, etxea gero umea behan zituzten, eta honek pikatzen dau, baina una dau, una dau da. Azkenien zaporiak bai da, zehose, kulturala dana, eta zehose ikasi itxen dozuna, ez? Orduan, zuregatik, zure herrixan edo zure familixan beti izan bada pikantia, gero faltan botaten dozu. Haidez, nire ikitxa, ez zala herri osakua, baina asko gustatzen jakola pikantia. Nire amamaterek botatzen dutzen pikantia, danai, dilistak pikantiaekin. Eltzekari danak, pikante, pikante apurtxo batekin. Bai, zerbait nabaritzeko hor daukala, zerbait dago. Bera joeten zan dendara, eta kaiena piperminekin, beti, erosten zait, ez dakit, astero bat, ez dakit, esageratzen nabire, baina bai, basan gauza bat, egunerokotasunien erabiltzen zagoela. Beste batzuk, kipula ero berakatzatanai botatzen diogune, oia botatzen digun moduan, horrekin, gehigarri moduan, pipermin puntatxo bat. Hori da. Bueno, hementxe, zelan doia errezetia, arrautzak egosten gabiz. Hementxe, jarri dugu legatza azalbarik eta gotarrenxak zatitxuak, apurtxo bat, kaiena pipermin bikin, ointxe kenduko ditugula, ze gero hau betegarri bezala joango da, eta ez jaku interesatzen, gero norbaitxek hor, aguan harrapatzea. Errege opilea moduan, bat tokatzen zaio nahi zeingo digu, Bai, ez da. Hor, gaina, estadistikak hor daude. Aukera gehien dauka, bere izen ez du goipatuko, baina, segun lantaldia gehien jaten duenak. Horrek, beti izango ditu, ez da egit, boleto gehiago. Hori da, beraz, hau ditu gorde ingo, alde batera utziko dugu, eta bitartian ingo, bexamela. Hau gero joango da betegarri bezala. Bai, beraz, haukiko da betegarri bizixa. Nahi badugu zati txikixa baketxia, ze egisa da legatzako sinatzen duzunean, segitxuan ikusten duzuen mamurtu itxen dela. Baina, otarreixak nahi baditzugu zati txikixeutan, hori aukeria daukagu, edo bestera ja, robot batekin, kontuz, kolpetxo bat bakarrik emon, ze bestera, pate... laburrak egiten da, bestera pate antzerako bat lortuko dugu, da hori be, jaku interesatzen. Oso ondo. Arrautza kontua dauzkegunean nik arrautza bereziak ekarri izkizut. Sartu nahi zorri interneten pixat eta munduko arrautza, ze arrautza jaten dien. Txokolatezkoak, paskoazkoak. Ez, behiratu, sartu nahiz arrautza bete gozoak. Errezetan baten, ez dut aurkitu ez zer. Gozoan, dultze moduan, postre aldera, segia da arrautza gozogintzen pila bat erabiltzen dira. Erabiltzen ditu kremak iteko, bizkotxoak iteko, baina gero arrautza beteak esaten nuen, ez dakit, betegarri, ez dakit zegit, ez dut aurkitu ezer. Aurkitu ditut, paskoa, txokolatezkoa, paskoa arrautza beteak. Horrek aurkitu ditu, baina ez dut talde honetan sartu. Bitxiak, ordan, sartu nahiz da, hegaztienak daude pila bat, antzarra, ostruka, ahatea, usoarenak ere bai, eperrarenak ere bai, dordokarenak. Baina hegaztienak, ez jun dordokaraia, baina dordokarenak ere aurkitu ditut, iguanaren arrautzak ere saltzen dituzte. Bai? Bai, karo, hori, segun zaten. Elikagai bezala ez, igual sendabide bezala. Ez, jateko. Badakizu zerenak dauden eta kiloak 1.000 eta 2.000 euro bitartean balio duen. Eta die zuri-zuriak. Eta lur zaporea, belar umelaren zaporea daukate, barraskilloenak. Barraskillo, arrautzak? Barraskilloaren arrautzak, die txuri-txuriak deitzen diote kabiar zuriak. Hain txikisa dien, un kiloa... Ez die, baina ez da... Kiloa 1.000 euro hori... Baina oso zaila omen da, garbitu, ez da izan. Sartu naiz, pototxotan saltzen dituzte, holan 50 gramoko pototxoak, eta holan, kaja batek 6 pototxokin, 450 euro, eta zanen. Eskatu behar nuen hona txorienea daztatzeko, igual beste egun baterako utziko dugu, esan, holan entzun da, barraskilloanak. Lur guztuaz, lur zapore daukate, hartu lur pesketa sartu hauan da, eta merke bat eatzen, bai, boiurrakin berdina esan zeike, mutil. Bueno, bai. Kontuz. Hementxe, gurina daukau, irina jarrikau, eta ingau, bexameltxo bat. Berez, 40 gramo gurina jarri ditut, 40 gramo irin, eta 500 mililitro ez, hementxe bai, nahi duguna da, bexamel bat, apurtxo bat, harina joatia. Gainera, gero, gogoratu, bexamel hau izango dela gorrixa, ze, gero pasako dugu, holako edalontzi handi batera, eta berdinduko dugu pikillo piperrekin. Beraz... Pikillo piperrek, latatik, ez ditugu... Hori da, kosinatu, holaxe. Oso ondo. Holaxe.
Bueno, ekarri izkizut hemen arraina daukagun hontan, arrainanak kabiarra etorriko litzaiguk, azkenean lehenengo. Baina hemen izan ditu lehatzarenak baita ere, hor bakaiauaren arrautzak ere jaten dira, izokinarenak. Orduan, arrainera gero neiko hemen normaltza dauzkagu. Insektuenak ere aurkitu ditut. Horrek nimino. Bai, eta ez ditugu hemen jaten. Txingurriaren arrautzak ere aurkitu ditut jaten direla. Eta hau dana da, bazkenean, kulturala. Kulturala da, herrialde batzuetan, batzuk dira gutiziak egun oso berezietan da jaten dituztenak eta besterik ez, baina guk hemen, arrautzak aipatzen ditugunean beti lehenengo etortzen zaiguna burura, oioa izaten da, oioarenak, baina, egia da gaur egun hemen merkatuan, ostrukarenak txorienak ekarri izan ditugu, antzarrenak ekarri izan ditugu, baina hori, arrautzen mundua handia eta zabala da, eta, sukaldean hainbat eta hainbat errezetetan laguntzen digute, bere hortan janal ditugu, frigeiuta janal ditugu, gordini janal ditugu, irabiatuetan hartu alditugu. Eta gero Filipinasen badau arrautz tipiko bat balut bezala ezagutzen dala hau arrautz hartzitua, dauela goi asko txikitxo bat olan barruan, esaten dago erdi ustel moduan ezagutzen da, ez? Nik aukeran barraski joana dastatuko nuke. Bai, nik egia da, aukera izan dutela probatzeko, eta usainak berak atzera jostala, eta orduan, proba berik geratu naz. Osa, zaporea, hainbesteko usaina zeuken probatu be... Eta enaz damutzen, nik nahi xado ditut, arrautzak, legantza, eta otarrexekin, beteta bexamel, pikio bexamelakin. Hemen txegure arrautzak, 10 minutu, pasadie, irekin alditik, behitu hau apurtuin jaku, zen ikustu dut, golpi hartu dauela arrautza, apurtxo bat apurtu da hasieran daukan igual sua, larrei altu. Beraz, hauken duen gau, urotzetan jarri dugu egosketa etentzeko, eta utziko itxuko pausatzen gero ondo zuritzeko, bitartean bexamelakin jarraitzuko, eta gero zuritzuko itxuko. Bexamela, hori, irina jarri dugu esnia bebai, eta hau onduko dugu gatza, ez dotzagura bota ondiokan, gatza, piperbeltza eta intxaur muskatu apurtxo batean. Oso ondo. Arrautza beteak uste dugu, gaur egungoa diela, baina honekin ere beste gauza pilo batekin moduan, erromatar garaira jun behar gara, arrautza beteak eta dagoeneko jaten ziren, sarrerako moduan, eta hori urteekin mendeetan zehar gaur egunen arte etorri da, eta bazeuden erdiaroan eta gaur egungo, esan dezagun, arrautza ezagutzen duguna gehienero beteak hauek aipatu ditugunak, arraina egaluziakin normalian izaten dela, bere gorringoa eta maionesa batero, hor bazeuden dagoeneko arraia, gorringoa, gehi, olio pixkatekin eta belar usaintzu ezberdinekin betetzen ziren, arrautzan errezetak eta ezagutzen dira, eta hori, urtekin gaur egunen arte etorri da, eta izan da beti zerbait eskuragarria, oso eskuragarria, prezioz be oso ekonomikoa, gaina bizitzareten ingurura ero moldatzen izan direnak, eta hor betegarriak, pila bat izan dira, horre badaukzazue aukera Tex-Mexa gero esaten du egiten dituzte batzuk guacamolearekin, gero hau beraien oiar mokoa ero deitzen dutela, holako tipula piper berde eta holako ostinolio batekin, gainetik botata, egin aldituzue gaur bezala holan pixka modernoa, gambekin eta pikillo piperrekin bete aldituzue, nahi dituzuenekin, baina, eta gaina da, zerbait aurreratuta eukin alduzuena, oskaioan gordetzen dituzue, eta listo, gero bazkaltzeko orduan atera, eta, beti lehenago, aldala, 15 minutu lehenago, hotzak, bakizue gauzak hotza daudenean, indarra galtzen dutela, eta, sarrerako moduan, klasiko handi bat, eta guk hemen denok ezautzen duguna, maionezarekin, txakarekin eta olakoak zenbat ikuste ditugu, eta oraindik gaur egun ere, hemen Donosti hemen bertan daukagun hontan, eta pintxo barra luze eta pila bat, beti arrautza beteren bat, nik uste dut, ia gehienetan, oraindik jarraitzen duten. Gero, eta klasiko bat hauek apaintzeko, hartu eta beste arrautza gorringo batekin eroan birrinduta gainean, maluta gorriak eta gainean daudena. Ikusten bazue arrautza berde bat hori izaten da gehiago zita dagoela. Eta batez ere, gorringo bat grisa danean, hori da, 10 minutu ez, 20 piku utzi dituzulako. Orduan, txarra ez dago, baina ez dago,
egosketa luzegi eman diozue, eta hor bizirik, bestea betan ez dago ezer bizirik, baina hor gutxeo. Ontxe, arrautza kolore desberdinetakoak eta badauz bebai, egoste dituzunean, adibidez, erremolatxa batekin, ez da ikuste duzu, zuringoa larroxa geratu dela, da olako trukuak badauz. Eta bexamelai koloria emoteko, alditzugu, birrindu, kasunetan, pikillo piper batzukin. Beraz, pototik 200 gramo, bexamela, turmisa, eta listo. Eta listo, honek ez dauka gehiago. Ondo. Baitu, eta koloria errez ematen diozu moduan, hau ere aipatu izan dugu, baina arrautza badakizue bere oskola poroso dela, eta alde hortatik ere zaporea denenak hartzen ditu onerako eta txarrerako. Horregatik, oskailuan gordetzen badituzue, interesgarria izaten da, oskailuan lehenengo eta behin ez talit dauki, mesez. Arrautza bere tokian, eta hori, eta oskailuan dena plastiko zero ondo bilduta, arrautza badaukate, eta hori onerako normalean egiten badituzu arrautza batzuk boilur pusketa batekin, boilur zapore hartuko dute, eta horrela lagun bat egiten zituen onjoekin baita. Onjo zapore hartzeko, onjo freskoa sartzen zuenan arrautzan ontzian, eta onjoan zapore hartzen zuten. Eta tipikoena da boilurranena, baina orduan onerako eta txarrerako. Ez dugu nahi arrautza ustela aldamenien ukiten bagu, zan, horre nungoa zan, Filipinasekoa, horren zapore hartzea ez dugu nahi, ez zaigu intzen. Ez jaku komeniez. Hemen bexamela purtxo bat, soberatzen dana edo bikoiaka da, jarriko dugu labeko erretilu baten. Gero labeko erretilu honetan jarriko ditugu arrautzak, gero gratinatzeko. Inak egongo ziren, ze azkenean, arrautzak eusila dauz, bexamela bebai ina, eta betegarrixa bebai, baina, gero bexamela purtxo batekin eta gazta purtxo batekin sartuko ditugu labian gratinatzeko. Beraz, horretarako, bexamela purtxo bat oinarri izan, eta listo, eta ontxe goiaz, bexamel gorria itera. Bikain. Bitu, labea aipatu duzun hortan, hemen nik aipatu gainera esan nuen, ez? Trukoa, ez garbitzean, eta gaur egun labeak eta saltzen digute, hau nola da, pirolizia edo daukatena hori, eta pirolizia azkenean, bada labea jartzen dela, 300 gradutara ero, eta egiten duena da, barruan dagoen guztia, kiskali egiten duela. Orduan, egiten duen, gero, ala ere trapua eta pasatu behar da. Hemen, nik aipatu nuen, etxean inuen afroga hori, bikarbonatoa, limoizukua eta horrekin da, igurtzin behar, ez da sekreturi. Oin beste, azkenean entzun dudane, igurtzeko batzuk erabiltzen dutena, aluminio papera, hau da, ogitartekoa egiten badizu mehei, bola hori egiten dana, horrekin igurtzi, labea gutxea sufritzen omen du. Ara, hori daukau. Antza, ez duela hartu eta horreko ogitarteko egiten bai duzu. Eta hori ez bota, hori gero labea garbitzeko erabili behar dela. Nik ez dakit, nik hortan estropajua betiko nanasa esaten dena, alambria, eta eman, hori bai, labea ondo berotu aurrena, nahi baduzue natural aldera, ero bestela flisak saltze dituzte pilo bat azidoak eta euskatena horrek erabiltzen baituzue, arnazbideak eta mesedez, erabili zerbait, ze hori berua gure barrura jutea ezin da ona izan sekula. Zu hortan behar betiko klasikoetara. Ni klasikoa, nik erabiltzen ditutolako eta maskariak oraindik etxean dauzko, beti izan ditut eta izan da labea garbitzeko. Nik etxean labea beti garbitu izan duanean, erabili izan dut olako, lantokian genukan, olako azido berezi bat zela labeak eta garbitzeko, labea berotu, botatzen genion hori, utzi pixka bat, eta danben lurrun hori atara izan da, eta ni maskaria jarri naiz. Zeia, potea bera jartzen badu hori jartzeko, zerbaitegatik izango da. Orduan, eta gero, ondo igurtzi. Beti horrez da sekreturik. Igurtzi ondo, gero urberoarekin pasatu eta ero trapu batekin. Eta labe garbi bat egia, irekitzen duzunen gero duzu. Oin bai sartaiak hemen gustora, hemen gordeta. Gustua moten dau. Baina hori da labeak erabiltzen direnak, ez sartaia gordetzekoak. Oiek ez. Hementxe, zigor, hasiko naiz arrautzak zuritzen, ikusten duzu gainera, hone bisa ze perfektu da, ze polizia atara jaten. Eta gero asmoa da, behitu, honek erditxik moztuko ditugu. Bai. Gorringuak atara. Bale. Gorringuak bebai, hementxe betegarriaz. Jarriko ditugu. Bai. Eta gero hementxe geratzen dan, zulotxo honetan, koiaraka bat onena jarri, eta labeko erretiloan jarriko ditugu. Honek, ze dauka, lana, denbora. Ez da zaila, baina denbora dauka. Eta, bai, beraz, utzi da zue, eta kindik, 5 minututan edo ingot. Beraz, segitxuen etorriko gara, hau ja, inja dagoenetik. Arrautza danak bete ditut gure betegarrixakin, ontsa azkena falta jat, eta ikusten duzu betegarrixa beti
soberan geratu bidala, hobeto soberan geratzen bada, faltan baino. Bai, hau ere bidala. Bai, hau, holan koiarakada jateko, edo bestera, bueno, lasainatxo bat itxeko. Bakarri batzuekin ere bera, egin salte autolan, pixka. Bexamela pultxo bat jarriko bolen. Gainetik. Pikillona, gogoratu, pikillo bexamel bat indiola. Eta hori ere, bota duzu hemen, betegarrirako pixat, ez? Hori da. Eta ontxe, gazta pultxo bat gainetik jarri. Hau, gratinatzeko gazta da, azkenean, hori, emmentala. Bai. Eta labera, joango da, esan dakoa, danako sinauta da, orduan labia jarriko 250 gradutara, 200 eta gratinatzeko bakarrik erabiliko da, danako sinauta. Hor sukaldian salamandra deitzen zana izaten gendun, salamandra da azkenean, olako, gratina hori bakarrik, eta beti zegoenan platerak pasatzen zientokitik, eta zan, azkenean jetxi, sartu barruan, jetxi, eta hemen resistentzia batzuk, indar pila bat zeukatena, eta horrek itxezutena da bakarrik gainer, hortako bakarrik erabiltzen zen. Gainerretzera goiaz. Eta izen ez da izaik izan salamandra. Beti hori ez dut ino izatera, baina beti, salamandra. Jei. Gainerre alda. Gainerre da, bai. Ebentsa dauka. Gazta dana, urtua. Jopi. Eta berua, kontuz. Politia geratzen, baina ez, bitu, begitatik sartu iten da platerra. Bai, ez da. Holan ikusita? Ematen dugu holan hartuta, plup. Razioko zema jarriko ditugu. Razioko? Hiru. Bi arrotza, lau pusketa. Bi razi. Baina, hombre, betikoa, zer da, pikoteorako, sarrera, lehengo bat eta bigarren bat. Lehengo bat eta bigarren bada, bi arrotza bai. Gaur, txoriren gauzela azteazken tradizionaletan, dau, lehena, aperitiboa, da gero, bigarrengo bat, zezube bai, enjoso arrauta. Baina, zahardotegietan tortilla zer da? Lehengo, bigarren? Bigarren, lehengo. Orduan, ero bigarren plater bat izan alda, tortilla bat baita. Bai. Bueno, hemen jarrikot tipulina putxo bat, apaintzeko bakarrik. Eta freskura puntu bat, kolorea. Eta freskura eta holan gainera itxo egiten dugu putxo bat. Osten dan bitartean, ze garrantzitsua da bai. Gaur egun, lehen salamandra ipatu dizudan hortan, egiztena sopletearekin ero izaten baduzu eta labe. Baina hemen, hau komeni da berotzen. Batzu esan dut. Eta nahi baduzu eta air fryerra baldin badukazu ere, hor berotu alduzu hau, hartu eta ontzi bereziak ongo diortako, ez tegin nien nola dan, ero bestela barruko erretiluan sartu eta beste aukera bat. Ondo. Hemen txe prest, gure arrautza beteak, legatza eta otarrenskekin. Besteak, egia da, maionesak, hotzak eskuakin jaten dira horrek, ez? Eta mokadukoak, ez? Batzu mendia iten diote gorantza, eta areko osoa hauan sartzeko nahiko komeri. Eta arrautzen tamainan arabera, zebakizue gaur egun daudela tamaina ezberdinak. Hor bakizu badagoela, kutsa bat, dauz arrautzak, taiak M, L da XL, ez? Eta lagun bate dauka WhatsAppeko stikerra, atara eta argazkia, XL arrautzak. Eta orduan, baten WhatsAppetik bidaltzen dauen ez dakit bidaltzen dago edo ze gauza, nik aur ezin jo, berandu noiez, berandu ibilinaz, eta meme hori bidaltzen. Arrautzak XL, esan ez, Baina horrek ez du esan nahi, kalitatezko arrautza direnek, ze badakizu arrautza txikiak, hori dire hoberenak. Hor usten du. Hori, zergatik esango gote du. Bigarren erreztera goiaz. Tipula eta perrexil, tortilla. Honek, osagaiak estrangi sartu zaigu, irugiar pixka bat, egia esan tortilla honi oso ondo etortzen zaiola. Baina da, simbolikoa da, eta gero eskarola ensalada jarri du bukaeran simbolikoa, bai. Ez, baina ensaladatekin ondo sartzen da. Tortilla gaina zurgatu itzen du ondokoaren olioa, eta ensaladak nire gustatzen zizkit tortillarekin. Baina, misterio askorik ez dauka, eta horrela prestatuko du. Kipula txiki moztu eta sartagin baten zu bizian erregosten jarriko du ordu erdiz ero 40 minutuz. Irugiarra txikitu, gehitu, buelta batzuk eman eta hau kopor batera atarako dugu. Arrautzak erreskatu eta ero tortilla normal bat egingo dugu eta ensalada batekin zerbitzatuko du.
Orduan, zu bizian jarriko du, eta ez dut, ingo, bizkaitar saltza batentzako moduan nolan erregoziko gozo. Ez, uniko gainen egon barko dugula. Zu bizian salteatuko dugu, eta honek, hori, ordu erdiz, 40 minutu asko jota, gorrituta izango du. Eta behin gorrituta dagoenean, irugiarra gehituko dio azkenengo momentuan, hor, 3-4 buelta, eta ero perresiakin narrautzakin batzu, eta tortilla bat itia. Poro bila luzenga, zuek hobetu egiten duzuena, hoxe, dana balio du. Ba, goxo segura egongo dela, eta honei gero gehitxikotazu perresia. Bai, noski, bai. Perresia nadata. Perresia nadata, eta gainera, bueno, perresia oso geuria da. Hombre, hori, a ber, honekin ezin gara june, erromatar gara. Hemekin jun behar gara baskoietara, Euskaldunok beste norbaite perresia jaten du? Bai, nik uste dut Carlos Arginanok ekarri zabela Euskadira, ez? Bueno, berak fama eman zion. Base hoen hemen, baina berak mundu mailako fama eman zion. Bai, Argentinara berak eramazu. Hori ziur baiet. Bueno, egia da, Europako hegoaldeko landare tipikoa dela, hemen 2000 urte dela landatzen dela, eta, bueno, beti perresia dartxo bat, errezeta tradizionaletan beti jarten dugu, ez? Jatorrixa, Grezian dauka, bueno, erromatar garaia bai, erromatar imperio santuko emperadore Carlos Handiari egokitzen jako bere erabilera edo honen zabaltzia, eta berez, esaten da, mitologia greziarrean, dala, eroi baten semea. Perresia bera. Perresia bera semea. Arkemorus, Arkemorus eroi bat, greziarra, eta bera, hiltzanean, esaten dabe bere odoletik, bapatean perresia hasi zala. Holan. Eta, bueno, hortik aurrera gerlariek berresi joztuak ematen zotzien, euren saldixei eta indarra emoteko, edo gerlariren batek, zehose irabazten basauen edo, holan, garaiei, perresin sortak emoten jakon, orduan, bueno, perresia beti izan da, greziar mitologian oso erabilia, ez bakarrik, bueno, sendabelar eta elikagai bezala, baizik eta zehose holan kultural bezala. Holan, erramuak emoteko eta holakoak. Guk zegatik ezagetzen dugun, errezetei botatzen jakolako, batzuk gainera esaten dabe, bueno, hau, zehose itxiagatik, baina ez, perresiak bauka aroma pila bat, oso aromatikoa da, ze jendeak pentsatzen bakarrik apaintzeko dela, baina... Errezeta batzuetan egia da pixkat, potekoak ez du balio bezala. Potekoak ez du balio eta hori apaintzeko igual aldozu jarri, horrek ez dauka zaporerik, baina perresin freskoak bauka bere nortasuna. Eta egia da, errezeta batzuetan nolan gainetik pixka botatzen da, eta bada igual agian zerbait simbolikoa, ez da hainbeste ematen, baina bestatzutan desente botatzen da, eta gure saltza berdia perresil gabe, ezan existituko. Eta ematen dio, zaporia, kolorea baino gehiago ematen dio, zaporia, saltza berdia, berdia, egi esan, ez da inberdia, zuri aldera gehiago. Bai, eta, bueno, tabulean bebai pila bat erabiltzen da, hori ez da bape simbolikoa, tabulea da perresil entzala da, perresila bulgurra eta besteak beste, baina, bueno, bada zehose perresila daramala protagonista bezala, ez? Bebai, edertasunerako eta erabiltzen da, industria kosmetikoan, bai, holan, azala lehuntzeko krema batzutan, edo hilea lehuntzeko produktu batzutan, erabiltzen da. Eta, bueno, hori nuen saltzen du. Bere faseta hori. Bai, eta nola ez, arraindegixetan, arraindegi, konfiantzazko arraindegixetan, ondeokan jarraitzen da ematen. Bede lagun batek gainera, zerrixan bizia, hauka holan perresil desente, eta bere konfiantzazko arraindegi batek eramaten dotza, perresila, oparitu itxen dotza, oparitu edo, trukian, berak, arraintxoren bat emoten dotza, eta detaiak eukitze ditzu, beraz, egisa da, truke hona dala. Nik ez daukat hortua haina ondixa olako trukiak itxeko arrainakin, baina bai politxara. Eta gisa da, bada tipikoa oso, gure gastronomiako oso tipikoa den zehose, eta arrainakin beti ondo joaten dela. Baina gaur naiz eta arrainik ez auki, perresia be, hemen txesaltuko dut tortilla bat eitxeko. Eta batez ere, ikusten da, zerena den tortilla hau, Egia, hemen beti esaten dugu, olako gauzak horren beste urda dauzkatenak, hemen honek izerdia bota eta gero, enoa esaten zertan, baina asko murrizten da. Eta, gozo aldera jungo dan, errezeta bat, bakizu, zaporea hainbeste kipula izan da, gozo aldera jungo dana, eta nortasun gehien, kipulak emango dio. Hirugiharrak bere ikutu emango dio, baina hirugiharrak pixka bota behar dio, ez dut askori botako. Eta honek, emango dio koipia, eta zapore
bere ketua, azkenean ketu ekarri dut, hemen garrantzitsua, alba duzue, holako irugiar ketu bat erabili, hobeto. Vale. 3 kipulak, martxan, gaz pixka bat, eta hau, hemen, esan dagoa, zu bizian da noizian behin, bueltak ematen, erregosten utziko du, 35 minutos. Oso ondo. Eta egia da, tortilla baten aukerak mugagabea diela, ez? Tortilla bain laikela, hain ditugu txorienen ze esanik ez, hain ditugu danetatik, hain ditugu tortilla gaziak, Patata nahi genduen bat. Bai? Patata ere bota genien, erotu ginen, da zen, patata ere botako dugu. Bueno, zigor, hori garai baten luxua izango zen, ze Espainiako Gerra Zibilak, bueno, hor zauen eskazia da eta gozetia, eraman zauen tortillak eta honen betegarritxak berrazmatzera. Ze gaur egun oso basikoak dien osagaiak, arrautza eta patata dien bezala, garai baten luxuzko produktuak ziren. Ordua, jendia horaz izan, gauzak asmatzen, jan alizateko. Hor, badau gastronomo bat, Ignasi Dumenek, eta berak dauka liburu bat, Cocina del Recuerdo, oroitzapenezko sukaldaritza izango sana, eta deskribatzen ditu nola errezinamenduak eta bertan bizizan gozetiak, ekarri zitzu nolan errezeta bitxiak eta berriak. Orduan, adibidez, patata ez zauenian, bakitzu ze jartzen zotzien patatan ordez? Ogia lehorra ero? Ogia lehorra, jarriko zotzan norbaitek imaginatzen dut, baina bitxia pentsagatenak laranjan azala. Laranja azalakien? Bai, laranja, asko zatitzen zen, bakarrik geratzen zen, zati txurixa, gu gozogintzarako ez duguna erabiltzen oso mingotza dalako, hori uretan beratzen usten zabien ordu batez edo 2 orduz zaporia aputxoa lehuntzeko, eta gero horrekin tortilla itzen zen, imitatzeko ez, baina zehose jangarrixa edo testura apurtxo bat aukitzeko tortillak. Eta zehose berua sartzeko barrura gutxi. Eta berua sartzeko. Eta testu inguru hortan bebai, arrautza falta zienean, gaur egun, ez dakit, vegaroentzako tortillak adibidez, guk hemen egin izan ditugu txitxirio irinakin, urakin eta espezia batzukin. Garai baten bebai, ura eta irina erabiltzen zarolako, ez tortilla imitatzeko, baina, zehozen opiltxoak edo eitzeko. Eta hori zeukana, gaitz erdi. Irina da zeukatenak, ze hor, egia da, hemen laureano izan genduen, eta holako gerra ondoreko historiak eta kontatzen ziguten, eta esaten ziguten. Hor, baserritan berta bizi zienak eta horrek, horrek azkenean zeukaten, baina herrietan da bizi zien jendeak horre pasazuela oso gaizki, eta imaginazioari asko eman behar izan zion, hoxe, ala nola, tripa bete, engainatu alizateko. Amama Juanik beti kontatzen dau, bere amama, Maria, zala, deitzerotzen, Maria Beltza. Zan holan, azalez oso iluna, eta itxen zauen lan edo laguntzen joaten zan, hor, arrasaten dauen apaizen hortura. Eta, apaizen hortua hor, baserriko emakumia zan, eta hortuan egoten zan lanian, eta orduan, egunan bukaerian, emoten zotzien zehose jateko. Orduan, Amama Juanik bera kontau izan dau, berak ez daura gozia pasa, bere amak lan asko itzen zauelako, da hori, apaisen hortuan. Orduan, hori, baserrikoa edo aldamenetakoa. Zuk adiz, ezagutu dozu, edo entzun izan dozu, almorta, zeran? Zein? Almorta. Zer da almorta? Almorta da, olako lekale bat, garbantzuan antzerakoa, eta ezinbesteko baliabidea bihurtu zala bere garaixan. Eta horrekin, lekaliak eta itxen ziren. Kafian ordez, lehengo gunean inginun berba txikoria txigortua inguruan, orduan kafian ordez hori erabiltzen zen, eta olako alternatiba pila bat, errezetak bir sortzen. Bai. Beharrak, azkenean, gizakiari imaginazio erabiltzea bultzatzen du, eta lakoetatik, gauza batzuk, garai horietan besterik ez itxusten hartzen, gero ez dute iraun, baina beste batzuk iraun indute, eta gaur egun arte gatu zaizkigu. Bueno, urte zagon kipula hau ondo erregostea, eta ondo erregosita dagoenean, azkenengo 5 minutuetan, irugiarra gehituko diogu, eta gero izango da. Koipe gehiagi baduka nire gustatzen zait, irakazki bastera pasa eta gehiagizko koipea pasatzea, kentzia arrautzara pasa baino. Baina, izoin dezagun hau indagoen arte eta ontsa gatoz. Ikusten duzu nola kolore aldatu zaion, nola murriztu dan, irugiarra ere bota diogu. Beldur gabe, Hori Gerra Zibilan, etzan egongo, Ez, kipula egongo zan, asko jota bakarrik. Besterik ez zuten izango.
Bueno, oin. Dana. Barrura. Patata tortilla izango zan, pixat hemen pausatzen utzi beharko genuen, baina kipula tortilla honekin, eta irugiarran, bota digunean, ez digu askori bota, baina benetan eman diola usaiatan hortasuna. Eta goratu behar gara, perrexillarena dela, ere, kipula eta perrexilla orduan. Barrura, perrexilla, ondo nazi, eta sartaioa zubixia jakerriko du, eta tortilla diken hasiko gara. Eta perrexia asko baldin badukatzu bai, aldozuek tortilla barruan jarri da entzaladan. Ze perrexia gu ez gisa da, ez gauzela bitxuta entzaladai jartzera, baina ekialde hurbilean entzaladai perrexia asko botatzen dut, eta goxuak geratzen da. Beraz, nik animatzen zaituztut hemendik, probatzera, eta egia da perrexia erosten dugunean, batzutan sortak izaten diela eskuzabalak, eta batzutan ximurtuta geratzen da oskaion, ez dugula erabiltzen, hori erabili. Osto batzu bota ensaladai, eta noizean behin, perrexi osto bat agora sartzen danean, nabaritzen da pila bat, koska egiten diozuen, besteak arean horrek, gaur egon saltzen dituzten ensaladak askotarikoak, eta horrek txikorik horria, eta bestiak da igual, ez da izuzo gehiagin nabarituko, baina perrexi jai oska egiten diozuenean, benetan nabarituko duzuela. Sartaia bizi-bizi, egurra, beldur gabe, keia botatzen, egon artean jantia, nire itxatzi jezai, sartaia zu bero jarri, keia botatzen ari dela, hemengo kipula eta apurroiek kurruskari geratu daitezen. Eta beste truko bat, tortilla itxasten bagatzue edo, zuek bueltak emon, gero esan nahaski bat dala, eta listo! Hori nahi zen dula da listo. Nahaski bat nahi zen dula esan dela jazda. Hori da. Ze batzutan gertatzen da, ez? Zatar geratzen dela, da esaten duzu. Baina asmoa hori zan, hori nahi nuen egin. Hemen, egia da, tortilla, perfektua itxeko, temperaturakin jolastu behar da. Sartaiak ere asko baldintzatzen du, hemen, uste duzu, nola itxatzean pixat, baina hori, karamelatu hori eman nahi nion. Horrek dauka gero, tipulan zapore da, irugierran zapore dana, azukuak da... Eta gero, hemen jute mazate holan golpeak ematen, pixkanaka, doa. Uste duzu, igotzen hasten da, eta gero lagundu inbar digu. Hartu, askatu, jetxi orain di pixka gehiago, tak. Nik uste dut, eusela irudi batzuk gastronomian tipikoa dienak, ez? Bata da, tipo bat pizza batekin, nola atzamar batekin bueltak emoten, da bestia da, tortillai, buelta perfektua emoten. Baina, egia da, sartai, haundiegia hartu dudala, Geratu zaidala pixat, hori kosta egiten da, hain handiakin, kosta egiten da buelta batia, baina, honi, eta hemen, sagardote egitako irudia, izaten da, horako tortilla, potoloak izaten dira, egia esan sartai txikia bat egiten du dituzte, esango dute horra gertuko sagardote gainik, baina handia bat egiten dut, eta ez da izan, baina, eta badaukate gero esku ona, batez ere, eta horrek zek ematen dizu? Praktikak. Egunero, eitea, ez da izan bat tortilla. Zer bat tortilla ingo dituzte? Sagardote baten, denboraldi altuko egun baten. Hau da, martxoko zapatu baten, segun zenbat mai dauden, horren arabera, plater zabal bat atarako diazu, luzenga bat, ero... kabitzen dana, kabitu inarra, haundilla da, Behitu hau. Hau atarako zut, ze gaur luzengak, fregaitzen dauzkogu, beraz, hemen txen. Eta hemen garrantzitsua nire zait, politia gore itxusia bero geratzea, baina barrutik bezez xamurra atara. Egia da, ondo inda, gustatzen mazaizue, ondo egin, sua jetxi, eta utzi osu hor denbora bat, eta ez dela tapa jarri, eta hor egozingo zan gure, kipula eta perrexil tortilla. Dele. Nik eskinatik hartuko. Ni beste eskinatik hartuko. Ero erditik, berdin da. Hone, makaia sartuko baenian? Entzalada, ez du katzu? Faltan bota dut bat batien. Oso goxua. Eta egisa da, zuk ez zula, irugiarra,
esagerazioa da bere hizkuntza naturala. Jo, nik handitxo sortu dugu. Eta gisa da, irudiarra, ez dutzaula asko sartu, zigorrek lehen esan dau, simbolikoa dela, baina, ematu dutza zapore pibat, oso goxua. Bi xerra sartu dizke bakarrik. Oso goxua, zigor. Bueno, honekin bukatzen ditugu gaurko kontuak, bihar Zarzuela aldera martxa egingo dugu. Bai, eta handik ez dakit musika, ero korteko kontuak, ero zer jateko garri dugu, baina izan gurekin zuen. Bihar arte.